Badatoz jaiak Debagoienera eta urtero moduan Bergararrak dira Pentekoste jaiak ospatzen. Lehenengoak guk Zapia lepoan jarri dugu eta prest gaude parrandan murgiltzeko. Vitoria Natxo ere prest jaitxiera egin eta Bergarar guztiak jairik jai murgiltzeko. Zuek ala zaudete, prest, pagoaz! Josu, ikuste zaitugu Miguel Altuna Institutoko kamiseta eta guzti, aurten zuek izan baituzue, bertan Bergarako jaietan txupinazua botatzeko gorea. Bai, hola esazozkuen, gu izan ginela aukeratuak eta egisa da ilusioa onditxo izazkula. Baina badago horratzean arrazoiren bat ez da, zuek urte hurrenen bat edo urte betetzeren bat ere ospatzen basabiltzate aurten. Bai, aurten Miguel Altunak, betiko gure elementalak 80 urte betetzaitxu. Eta, ez da erreza 80 urte bizirik egotia, eta fetxa importantia da guretzat, gero kontuan hartu inbia da, beti erdi-erditxan egondan eskolia, urrengo kurtzuan kokapen ezaldatzeko garela, eskola berri batera, orduan nik uste horre auki dabela bere garrantzia erabakizan. Pentekoste jaiak hasi dira Bergaran, baina hasi dira urtero moduan Vitoria Natxok egin duelako bere jaitxiera. Eta hemen daukagu gurekin Vitoria Natxo, ongi etorri Bergarako jaiai hasiera ematera berriz. Eskerrik asko, urtero hemen nago, badakizu, nire lana da hemen egotea eta danei animatzea. Ze moduzkoa izan da urtengo jaitxiera, hor ikuste ditugu pixka bat, erdibidean gora bera gelditu zarela. Badakizu hori azkenean da jendeari motibatzeko pixkatxo bat, bestela oso erreza izango zen, ezta? Gaurkoan eguraldi paregabea, indartsu etorri da Vitoria Natxo. Zer esan diezuzuk herritarrei hemen udaletxeko balkoi honetatik? Betiko moduan mesedez, jaixak berdintasunean bizi behar direla. Ondokoa errespetatuz eta ondo pasatuz, bakoitza bere burua errespetatuz gutxienez, ezta? Hori da, errespetatuz, ondo pasatuz, Vitoria Natxok nola ospatuko ditugu aurretik dauden jai egun hauek? A ber, ni egixe esateko eukatasmoa etxera goiz joateko, baina beti pasatzen berdina gabak enreda huitzen dozt eta ez dakit. Ondo pasauz seguro, eta ondokoa errespetatu ere bai. Arrandazalea handia da orduan Vitoria Natxo. Farra da, badakizue. Egingo dugu izordua Vitoria Natxo eta zurekin ere guk parranda egingo dugu egun hauetan. Bai. Listo, hementxe plazan egingo dugu, herriko plazan itzordua. Bai. Oso ondo, bertan ikusiko dugu elkar Vitoria Natxo. Eskerrik asko, ondo pasa eta disfrutatu. Animatu guztioi, venga, ondo pasa! Vitoria Natxo bertan, eguraldi hona, jende pila bat herriko kaleetan barrena, nola ospatuko dute Bergararrek aurtengo Pentekoste jai egun hauek? Esperot jai zoriontsuak izatea, bakian eta berdintasunean, noski. Eta aurtengo egitaraua Bergako taldeen parte hartzea oso ondisa izan da, bai musika arloan eta baitxa gainotzeko elkartiekin. Nik uste horrek
Bergarari beste postasun bat eta noski Debagoienetik gonbidatzen dituz danak etortzera. Maite, zeuk nola ospatuko dituzu, parranda asko egingo duzu, lan gehiago? Bueno, nik uste dut pixak uztartu beharko ditutela, saiatuko naiz parranda itzen, baina argi daukatena da egun guztiak kalean egongo naizela. Gogotsu Pentekoste jaiei eta nolabait esateko Debagoienean jaien denboraldiei hasiera emateko. Hori da, lehenengo jaixak dire Debagoiena eta gainera eguraldi ona daukagu eta plaza beteta. Espaldi honetan ez dugu eduki aukera hau, orduan benetan posgarria. Gora Pentekoste jaia! Badakit zuek ez duzuela usaintzen, baina nik aitortuko dizuet sekulako usaia eta itxura duela. Gaurkoan hemen Bergaran prestatu duten afariak urtero moduan, Osirondo aisialdi igunetik gurasoek auzolanean eginda sekulako parrilla da prestatu dute etxeko txikienekin familia artean afari eder batekin gozatzeko. Osirondo guraso aisialdi elkarteak auzolanean prestatu dute urtero moduan Vitoria Natxo jaitxiera egin eta gero parrilla darrenda norentzako prestatu duzue? Herri guztian dako, tortzen die gurasua, gumiekin eta, bueno, zehose ditzeko, zehose herrikoia, faitxo bat eta, bueno. Familia giroan gustora afaltzeko eta indarrak hartzeko ondoren etorriko diren parranda egunetarako, ezta? Hori da. Bueno, hemen Irugiarrarekin ikusten zaitugu, zein menu daukazu gaurkoan afaltzeko? Dana da, bagoen kolesterol. Saltxitxak, Irugiarra, txorixua eta solomua. Bia etorri da, Vitoria Natxo jaitxieratik, jota... Gozeti etorri da orduan? Entzia, gozeti. Bai, gero, ez? Urtia pasau ala, gero eta jende gehiago, etortzen da. Bai. Baina denentzako izango duzu ez jateko hemen. Uste dut aurten ezetz. Ez, orduan gu afaldu gabe geldituko gara hemen. Segurazki baiet. Zenbat botatzen dituzue plantxara eta zenbat barrura? Geixena barrura, Horregatik agian faltako da zerbait, ezta? Umeentzako parrilla da, gaurkoan Vitoria Natxo behin jeitsi eta gero, gurasoek, Osirondo aisialdi gunekoa gurasoek auzolanean prestatzen duzuena, eta urtetik urtera indarra hartzen di joan ekitaldia, ezta? Bueno, bai, benetan, eta ikusten duzuen bezala, giro ederra, danok, batxak familizian pasatzeko, afari bat, ez? Gaurkoan, etxeko txikia jarri dituzue hortxe protagonista, gurasoak lanean zabiltzate denon artean nola banatzen dituzue lanak edo nola antolatuta daukazue? Bueno, ikusten duzuen bezala, urtian ziarre pentsautako zerak ez ekintzak einaz, eta ikusten duzuen bezala gurasoak hor baraketa lanetan, eta mutikoak baitxak puskatxo bat laguntzen, ez? Eurak afaltzen ari dira gurasoak ere mokadutxo bat hartuko duzue ba? Claro, baiet. Puskatxoa gauzia lasaitzen danean, gero gure turnua etorriko da, Amago segundu gelditzen dira, Bai, Bueno, zertan harrapatu zaituzte hemen maiaren bueltan zuek ere parrilla da afaltzen, baina erreto edo zertan zabiltzate? Neukan reto bat, bala, 2 bacon zati eta txorixo bat jan 2 minututan. 2 minututan, zer esan duzu? Bueno, hori denbora asko da, ez? Hori jateko ala. Kosta egin zaizu? Bueno, 10 segundu sobrau jatakarrik. Eta nik egiten baldin badut olako Irugiar zati bat jan ez dakit, 3 segundotan. Bale. Uste duzu egingo dudala? Jone, bai. 3, 2, bat, jazta! Jazta, jandut, dena jandut. Baina berandu. Berandu. Bai. Dena. Oin bai, baina pasadia. Zer irabazi dut, Zari? Ezerrez. Obo urdin txuriakin, handiakin, bikaina hasi duzue Vitoria Natxoren jaitxiera eta ondoren sabela betetzera etorri zarete, ezta? Bai. Zer afaldu duzue gaurkoan? Irugixarria, saltxitxak
Solomua eta aragisa. Eta zer da gehien gustatu zaizuna janduzun guztitik? Hiru gizarru. Bai, zuri ere bai. Bai. Eta nola ospatuko dituzue zuek kuadrilla Bergarako jaiak? Ondo? Ondo, globoa eskuan daukazuela ibiliko zarete jai egun guztietan parrandan? Ez. Ez? Utziko duzue gaurkoan bakarrik, ezta? Bai. Eta nongo jaiak dira Debagoienean onenak? Bergarako Pentekosteak. Argi gelditu da dila, ezta? Bai. Nola ospatuko dituzue zuek hain ongi hasi dituzuen jaiak? Ez dakit. Parranda asko egingo duzue? Seguramente bai. Horrela, jotaren bat kantatuko diguzuzuk? Nola ospatuko duzue? Gauez, egunez? Bietara, pixkatxo bat gauez ibilita, egunez ere bai. Zer da gehien gustatzen zaizuena Bergarako jaietatik? Zezenak. Zezenak, ez da? Bai. Zezenaren aurrean jarriko zarete zuek? Seguruenetik. Bueno, nik horrela, hartuko dut, topa egingo dut Vitoria Natxon omenez, zuek hartzen baldin manauzue horrela, altxoan. Topa egingo dugu hemendik, Vitoria Natxo eta Bergarako Pentekosteen jaiengatik. Gora, Bergarako jaiak! Berakatza, bakailoa, olioa eta tramparen bat edo beste poltsikoan osagai guztiak prest dauzkagu Bergarako Pentekoste jaietan egiten den elkarte gastronomikoan bakailo honena prestatzeko. Nola egiten den jakin nahi? Bederatzi, elkarte gastronomiko aurkeztu zarete lehiaketa honetara, nola ikusi dituzue zuen aurkariak? Finak lanean edo? Bai, oso fin, Argentia ziero konzentrauta gabil, eta ja, batzuk etorri diona ikustera ber gauza nola dira zena, honena da, panteta hori, obixakin eta jendia prestauta etorri da. Amaiketako egiteko prestatuta, batzuk ikusi ditugu hor bai, txintxin egiten ardoakin. Amantalakin eta behintzat profesionalen tankeran zabiltzate hemen. Propagandakua amantalen mondozue eta amantalak. Patrozinadore eta guzti daukazu duzu lehiak. Lakorren erregalua. Ez dakit nola prestatuko duzuen zuen gaurkoan zuen bakailagoa, honena izate. Pilpilian. Zein da errezeta? Errezeta, bueno, bakailagoa, behakaz puxkat, beste... Hemen daukagu berakatza, ezta? Hori batzuk, zati batzuk, eta olixo normala. Sekreturik badaukazue? Esaten dute sekreturen bat edo beste daukatela ez dutela esango, zuek ez, zuek... Berezirik ez dugu, zebez. Zuek horratzean daukazuen urdaiazpik hori indarrak hartzeko. Bueno, zeu zekarrin bihar, hemen bi ordu pasatzeko, zeu zekarrin bihar. Zintzo mugitzen bakailaoa poliki alde batetik bestera, borobilean, zein da sekretua? Hor dago sekretua bakailaoa onena izateko? Ez, pazientzia, sekretua da pazientzia. Pazientzia askoko gizona zaete. Bai, bastante. Enbia da hori. Bai, poliki, jongo da. Zure irudia dago, zaruen izarra. Betiko moruan, perfecto. Perfecto. Zuena izango da orduan lehiaketa honetan bakailo irabazlea. Umeroenoko soziedako gara eta usteot etarako dula. Horreta, etorri gara eta etarako. Hori da. Badukazu ezuek hor sekreturik ero poltsikoan gordeta irabazteko? Tramparen bat edo beste egingo duzu hor? Baina, trampa ez. Baina, bakizu, harriñak ez dut moduan. Cada cosa tiene su secretillo. Hori hola izaten da, bai. Eta nola ikusten dituzue gainerako elkarte gastronomikokoak, ondo dabiltza? Gorra, bai, hemen gorrak etorri die, joder. A tope dabiz, ikusi. Ni naiz... Bera sukaldari nagusia. Bera da. Horre esaten du jendearekin tratua eta hartu emana eta dela zure lana. Horregatik ekarri duzu ardoa eta gero ona epaimaia eta pixkatxo bat hola ia poltsikoratzen duzuen. Ai. Ni bakili. Hori da sekretu orduan zuena. Ni lehenengo aldixa da, baina berak 3 urtez jarraian txapelduna da. Orduan zuk ongi egin duzu. Lehenengo aldiz etorri eta txapeldunarekin etorri zara, irabasteko asmoz, ezta? Hori, hola etorri leike,
Hori bai, hola etorri daiteke. Nola prestatuko duzu gaurkoan bakailoa? Dane moduan, berakatza prejitu pixkat, gero lixo beruan ipini bakilaua, eta oin ordu betetxo bat geratzen jako bukatzeko ja. Pazientzia esan digute, batzuk hor dagoela bakailoa ona ateratzearen trukoa. Gure trukoa da, bakilaua gatzak entzeko komuneko zisternan sartzen dugu. Komuneko zisternan sartzen duzu, baina hori egia da. Karo, gero bomba tireitzen duzun bakoitzean ura renovatzen du, ja. Dago sekretua orduan, ongi pentsatuta dago. Gu prestatzen dugunerako horrela egingo dugu ordua. Bueno, bikote, ez dugu sekretua oso altu esango, eta hori baldin bada hori da, ez daizela inorrentzerau, 3 urtez irabazle, ia gaurkoan zeul etorri, eta laugarrenez ere txapela eramaten duzu. Madrildarra da, bea. Kanpotik etorritako. Kanpotik etorritako, baina vamos, hemen danak aurrian eruaten dutxu. Ondo dakizuzuk, noren ondoan jarri hor. Dite tontia naizela. Bueno, eskerrik asko eta ondo pasa. Zorte hon. Eskerrik asko. Nafarroatik, Reustik, Ondarruatik etorri dira gaurkoan hain maitatuak diren erraldoiak Bergarako Pentekoste jaietara. Dultzaina doinuekin sekulako giroa jarri dute Bergarako kaleetan barrena. Goazen! Gotzon, Bergarako erraldoi taldeko kide antolakuntzan murgilduta eta ibilizarete iritsi da Pentekosteetan erraldoien egun handia. Bai, eta zorionez eguraldi honakin, azkenengo bizpahiru urtietan eguraldi txarra frontoian sartuta eta bueno, erraldoiak kale giroko jaixa da eta bueno, posik, oso posik. Gaurkoan gainera Bergarako erraldoiez gain, beste leku batzuetatik ere etorri dira erraldoiak Bergararrengana, ezta? Bai, urtero gonbidatzen dugu kanpoko, Euskal Herritik kanpoko konparsa bat, aurten Reusetik, Tarragonatik etorri jaku, eta gero Nafarroatik Artika eta Berriozar eta Ondarrukoak baita, Bizkaitik. Horrelako elkartruke batzuk ere egiten duzue, beraiek ona gonbidatu eta gero zuek beraien herrietara ere joaten zarete, ezta? Hori da, eta aurten Torrejon Ardozera goiaz, Madrilera, eta Reusera urrengo urtean bueltatuko gara. Hor entzun dugu, 50 kilotako erraldoiak eta ibili direla, zenbat pixatzen dute hemen kaleetan barren ibili diren erraldoi handi hauek? Geuriak gehienak 55 kilo inguru, baina katalanenak gehien pixatzen dauenak 83. Kilo batzuk asko entxegatu eta prestatu beharko da, ez da horrelako kale jira bat egiteko? Bai, azkenian ez da indarra bakarrik, da dantza, azkenian erraldoia dantzatu behar dira eta teknika puro behar da, bai. Teknika ipatu duzu, bergararrak teknika ondo ikasita atera dira gaurkoan? Ez da, neko bertzolari gara eta hortarako eta beti improvisatzen, bai. Bueno, kuadrilla, Bergarako erraldoi taldeko kideak zarete zuek, ez da? Bai. Ikusten dugu gainera Bergarako kaleetan barrena dultzaina doinuekin erraldoia bizkar gainean jarrita ibili zaretela. Bai. Zein erraldoi ibili duzu zuek Bergarako kaleetan barrena? Patakor eta bestiak. Asko pixatzen dute? Bueno, pizkatxo bat, ez da? Bai. Eta zenbat entxegatu duzu zuek gaurko egunerako? Asko. Asko? Bai.
Eta zenbat buelta ematen dituzue zuek buru handia horekin? Asko. Asko? Bai. Zenbat ola segida? Adibidez 10. 10 buelta? Gora Bertikoske jaia! Erraldoi handiak ikusi ditugu Bergarako kaleetan barrena, baina txikiak etxean edukitzeko moduko pila bat ere badauzkazue zuek hemen, San Martin plazara ekarria gaurkoan. Danak ekarri ditugu, eta daude batzuk gomazkoak eta marmolinazkoa, baina hemen daude erakusketan, aurten ere kanpoen egoleikie, jendia hobeto gozatzeko. Hori da, orain arte aterpean egon dira azkenengo urteetan, gaurkoan kalera ekarri dituzue, jente asko gerturatu da ere harrituta, zenbat eta euskazuen eta beraietaz gozatzera, zenbat eta euskazue zuek? Ba, egisa esan da ez dakit. Ez daukazue zenbatuta? Ez dauka zenbatuta, eta iaz nera eta bilizan holan eta ez duen 300 bat, baina ez dauka zenbatuta. Ez do nahi zenbatzea gainera. Gehiatorriko dira. Zoazen leku bakoitzetik ekartzen duzu erraldoiren bat? Segoten die batzuk internetez edo lan, edo bai, igual jakin ezkero non dagoen aurkezken bat, jun iten gara, baina bestela gehiena internetez edo dendetan erosten dugu. Horren beste jente bertan begira ez dakit zerbait galdetzen dizuen, harritzen diren edo zerbait komentatzen dizuen berezi? Salmentan dauden. Salmentan dauden? Ez, erakusketa bada, politxa diela, jentia gozatzen dabil, eta espero lan jarraitzia. Kuadrilla, hementxe Maiaren bueltan bildu zarete, elkartasun Baskaria egin duzu hemen txosnagunean, urte askotan egiten duzu gainera Baskaria, ezta? Badi, urte batzukia hemen juntatzen gehala elkarrekin, eta oso zea honen, tenore honen da oso harmonio honen egiten dugu Baskaria, eta oso guztua etortzen gara, eta urten ere guztua etorri gera. Urteroko zita guretzako elkartasun zita oso importantea da, eta benetan gustora gaude. Baskari batekin ospatzen duzu zer gaurkoan baskaltzeko? Gaurkoa patatak Errioxara eta bakailerua Ajuarrilo erara. Eta posti egile esan ez dakit zer dakoagun. Ni dakit orain arte zer jandun da zer jaten ari gan, eta mundiala dagoela. Zer bazkaldu duzu ezue gaur? Nik bakarrik patata txorixuak. Banik bakarrik patata txorixuak. Nik patata txorixuak. Orduan deno janduzue patata txorixuakin, ez da? Baina nik arroza bai. Arroza ere bai, zu bikoitza ordu. Arroza eta patata txorixuak. Eta guretzako gorde duzue patata txorixuakin arrozik? Hemen txedauka. Orduan hemen jan beharko dugu guden. Ez. Bueno, bikote, zuek zarete gaurkoan hemen elkartasun Baskari honetan koloretsuenak? Bai, hori dirudi. Urtero urtetzen gara kamiseta berdinakin eta urten be hola tokatzen zen. Beste behin ospatzen zabiltzate elkartasun Baskari honekin, gaurkoan zer ospatzen duzu edo, zer aldarrikatzen duzu? Aldarrikatzen dugu espetxien darenak gure artean nahi ditugula eta beraien zenbideekin ikin dugula. Gaurkoan zuentzako Baskari hau berezia da, ez da? Hoxe baiet, hoxe, zatxi die Bergaran 80 urte. 80 urte, Bergaran ez dakula preso. Monzon sana, 36an preso sartuta gero, eundaka herrikide eta gaur da lehengo urtia Bergaran preso gabe ospatzen dugula. Behin Baskalia eta gero zerringo duzu zuen jaietan? Zintzo. Bai. Zintzo, bai. Joko jua, kopetakin lurra jo arte eta holaxe, zintzo. Lagun artian, batzuk kanpuan, beste batzuk herrixan bizidie, ni kanpuan bizinaiz, baina lagun zarregin eta hori. Aitzolek esaten daun bezala hori, joko jua. Bai, kopetakin lurra jota etxera. Prest daukazu bizikleta, bai, guazen, freestyle, erakustaldira! Spoiler, lapurtutakoan ez dute sekula itzuliko ondoriorik ez duela, jakin badakitelako. Spoiler, eszeptizismoa indartzen duen humorea, baino
Freestyle erakustaldian, hementxe lehenengo lerroan zaude dena gertutik ikusteko, ausartak dira bizikleta gainean jarri direnak, Oso ausartak, bai. Oso zaila da, zakit. Sekulako trikimailuak egiten dituzte, espektakulua da, airean bueltak, txiribuelta denetarik. Zeu, ausartuko zinake gauza horiek egitera? Oin ja, gara hontan ez. Igual lehenu, zehose, baina ja... Freestyle erakustaldia, Pentekoste jaietan hementxe zuek barreraz bestalde zaudete, baina lehenengo lerroan gozatzen, ezta? Bai, oso... Nola ikusten duzu gaurko erakustaldi hau? Etorri gara oraintxe bertan, dela gutxi, baina oso polita, bastante espektakulo emuten David, eta oso ondo, ikusgarria benetan. Bueno, bizikleta gainean, freestyle erakustaldiaz gozatzen zabiltza, baina ausartu eta zu ere bertara plazara atera zera, ezta? Bai. Zer egin duzu bertan zu? Ni etzan. Etzan egin zara, lurrean etzan zara, bildur pixka bat pasatu duzu, aitortu guri nola bizizan duzun une hori bizikleta gainetik pasatzekoan. Ez lasa egon etxan, ibanek isen ondo irtengo zala. Etzen eukan dudarik orduan, bizikleta gainekoak ez zuela utxik egingo. Ez. Erresa da, ikusten duzun azuk hemen? Ez da erresa itxua baina. Isolamendua izango da boladan, jarriko duten izurritea. Martxel, gaurkoan Pentekoste jaiak bergaran, freestyle erakustaldia egin duzu hemen, bizikleta gainean primeran aritu zarete horregak trikimailuak egiten. Bai, hori da, hau da gure egunerokoa eta horren bertze gustatzen zitzaigun, pentsatu genuela zirkuito desmontable bat egite eta herriz-herri ibiltzea, jende erakusten futbolaz aparte, badirela kirol gehiago, ez? Baina ez duzu nola nahiko erakustaldia egin, munduko txapelketan ere parte hartutakoa zara, Martxel? Bai, Espainiako txapelduna 2 aldiz izan nintzen, eta hortik mundu mailako txapelketara pasatu nintzen. Eta mundu guztietik ibili naiz, zorionez, eta hortan abile guainekan. Txundituta gelditu dira bergararrak, guk izan dugu aukera beraiekin hitz egiteko, harrituta, zuek egiten duzuen trikimailuekin da nola usartzen zareten egaka trikimailu horiek egiten, bateren bat edo beste ere usartu da, plazara atera eta zuen bizikleta azpian jartzen, ausartak dira bergararrak. Ausartak dire, bai. Erakustaldi egin duzu hemen bizikleta gainean, Pentekoste jaietan, freestyle erakustaldia zen moduz joan da? Haitzu, ongi. Ongi moldatu zara orduan, gustora, egindako lanarekin, hemen ikuste ditugu kubo handi batzuen gainean bizikletakin. Bai, pixko muiten ziren, laguna kontuta jazta ez ongi. Zenbat entrenatu behar da, oain ongi aritzeko bizikleta baten gainean? Egune ordu bat erdi dogitzen ez.
ikusten duzue, Goitibera prestatu dugu guk ere bai, aurtengo Pentekoste jaietan San Martzialetik bera ziztu bizian jeisteko. Gure aldeko apustua egingo duzue zuek ikusentzule guztiok, ezta? Bai? Seguru? Ia hori besaulkian lo dagoenak ere gure aldeko apustua egingo du, bai? Borduan, Aitaren, Semeren eta Espiritu Santuaren izenean hemen, bagoa ziztu bizian San Martzialetik bera. Txaren mesedetan, nion arteko begiradak dio, gaua interesgarri jartzen hasita. Dantzako egito zara, Joritz, Bergarako Pentekoste jaietan, Goitiberan ibili zara zu San Martzialetik bera, nola joan da aurtengoa? Bueno, katxarro berrixa montatu du ez, da hori probatzea pixkat, eta ondo. Osa, ez duzku ningo problema ikemun, ez da eserra apurtu, katxarroa osoik, da, bueno, dana, ondo, egualdi xabe hona, jendia etorri da, eta jazta, hoxe, ondo. Egualdia da, parte hartzen duzuna zuk hemen Goitibera honetan. Justo, ez, aurtengoa laugarren izan da. Zemuz, joan da, urtetik urtera postuak hobetzen joan zara, ala? Eukineban hor, montaunean beste bat, indala 2 urte, eta arekin irabazinean, karreria, da, ari horrek urtean golpia munotzan, oza, txasisa apurtuinean, da urte txasis berrixakin, ba, bueno, oza, probatzen jun, da esku hartzen jun, da hori, aurra behira, ba, beto. Nola ikusi dituzu zure aurkariak gaurko egun honetan? Fuerte, oso fuerte, jendia oso fuerte da. Gogor etorri da orduan, jentea. Jentia oso fuerte da, Bai, Bergarako jaietan, Pentekoste jaiak, San Martzialetik bera Goitiberarekin ibili zarete, beste urte batez, ez duzu utxik egin? Ez beti hemen. Beti hemen harrapatu zaitugu, hemen zeure Goitibera, nolakoa da zeure Goitibera? Ba, 3 erruera dauka, da patin baten moduan, eta dauka atzeko 2 erruberetan frenuak, bizikleta moduko frenuak. Zu lurretik gertu joaten zara, beste batzu Goitiberakin altuago nolako sentsazioa da ia lurra ikutze hori jeisterak ordu horretan? Ba, lehenengo alixeta majatu zanean zoiaz hemen, baina ja oitxuta eta guzta oitxe jatu ezkenean. Zemuz joan da, gaurko Goitibera hau? Oso ondo, oso gustora, bera iagoga eta... Emaitzarekin gustora? Bai, oso. Neska gehiago animatuko ote dira hemendik aurrera? Espero, gaur justo 3 gare eta eskertzen da. Jende gehiago egotia neska batez be. Hemendi bota gonbidapena neskei ausartu daitezen, bildur gabetorri daitezen Goitibera lehiaketa eta txapelketetara. Bai, animatzeko eta edozein etortzeko, danendako daula tokisa. Ikusten duzuen eraikin hau ezaguna egingo zaizue Bergarako Pentekoste jaietan, zezen plazak 25 urte bete ditu. Gu bertara gerturatu gara, ia zezenaren aurrean errekortadoreak nola moldatzen diren. Goazen, barrura! Errekortadoreak ikusten zaudetela hemen zezen plazan. Bai. Nolako errekorteak egin dituzte gaurkoan hemen? Ba oso zaiak, nik elitxu haringo. Zu ezinak ausartuko plaza atera eta zezenaren aurrean jartzen? Txikixan nintzanean bai, baina ontsa ez. Oine ez, ea? Ez, ontsa haundixabak diaz. Zergatik, ez zara hain ausartala? Haundixabak diaz zezenak. Hemen errekorteak egiten badaude Bergararrak, Euskal Herriko beste herri batzuetatik etorritakoak, nortzu dira errekortaririk onenak? Bergarakuak. Seguru? Julen Murriondo eta Ion Maestegi onenak. Beraien aldeko apustu orduan, beraiek izango dira finalera, pasako direna. Hombre, claro. Bueno, baia, asmatzen duzun eta beraiek gaurkoan garaile ateratzen diren errekorte txapelketan. Eskerrik asko. Bai, agur. Bueno, lagun artean etorri zarete zuek ere gaurkoan zezenak eta errekorteak ikustera, ezta? Bai. Ze moduz moldatzen dira hor zezenaren aurrean jartzen direnak? Oso ondo. Ondo, ausartak dira, ezta? Bai.
Horre egiten zuen txiribueltak zezenaren gainean alde batera eta bestera toreatuta. Zein da zuretzako horrela egin duten errekorte ikusgarriena? Eta beste kaldean eskerretara... Txiribuelta! Astea bera, igande goizetan beti buruari topera. Azkena etetzera funtzionatzen ez duenean laguntzeak doainik dukia da. Zelako planta, aste azkenerako errekuperatzea izango zen benetan garanta. Beste puru bat mendire... Bueno, elegante zaude hemen errekorteak ikusten, Gustora gainera. Leku bikaina daukazu. Ia lehenengo lerroan zaude. Azten zutik egon bihala. Hor da problemia. Ze moduz ikusten dituzu aurtengo errekortea? Ondo, oso ondo. Bergararrak jarri dira zezenaren aurrean, Euskal Herritik etorritako beste herri batzuetakoak ere bai, nortzuk dira ondoen dabiltzana gaur? Nortzuk dian? Ondoen dabiltzanak zezenaren aurrean, Bergarakoak, kanpokoak? Bergarakoak. Dudagabe, ez da, zalantza gabe. Politxa ikusteko. Eta zeu, jarriko zinak ez zezenaren aurrean. Hobe beste aldean ikusten. Pentsaue. Umoretzarean zauzenian, taiz dakizunean zergatikan, zuringuruko jende guztia dago irribarrez eta pozez gainezka. Umoretzarean zauzenian, taiz dakizunean zergatikan. Bueno, bikote, irribarretxu eta txaloka zabiltzaten ez zezenak eta errekorteak ikusten, ez da? Bai, ondo. Gustora zabiltzate. Bai. Hauzartak dira hor zezenaren aurrean jartzen direnak, ez da? Bai, asko. Eta zuek hauzartuko zinatek eta zezenaren aurrean jartzen. Bai, baina... Bai, eta zein errekorte egingo zeniokete zezenari? Ez dakit. Txiribueltaren bat zezenaren gainean edo? Ez. Igual bai. Bai, baina beldurra daukot. Etorri dira Bergarako errekortadoreak, Euskal Herriko beste herri batzuetako haue bai, zuen noren aldeko apustua egiten duzue? Bergarakoa! Bergarakoen alde, konkretuki noren alde? Jon! Jonek irabaziko du orduan errekorte txapelketa? Bai! Ia ba, gu jasota uzten dugu eta asmatzen duzuen. Eskerrik asko eta ondo pasa! Zuei! Bixamuna ez da izaki kuadrilako kamiseta jantzi eta zezen plazan zezenen aurrean lehiatzera ateratzeko. Frutekaleak gara eta erabatzera gatoz! La frutekara eta erabatzera gatoz! Bat, bi, hiru, lau! Bueno, bikote, eguraldi beroa daukagu gaurkoan Pentekoste jaietan abanikoarekin aize fresko hartzen, baina zintzo korrika, saltoka, txiribueltaka, herrikirolen jokoetan parte hartzen zabiltzate. Bai, hemen gabiz, bai. Zein da zuen kuadrilla? Mutilak gare. Misto egin duzu zuek orduan taldea. Zenbagarren aldia parte hartzen duzuena joko hauetan? Hemen urtero gabiz, urtero. Ze moduz di joa gaurko lehiaketa txapelketa hau? Ondo irabazten, seguro. Irabazten seguru? Bai, seguro. Zuek orain hementxe ikusten zaudete zuen taldekideak ongi animatzen, baina ez dakiz ezen plazara ere atera zareten zuek jokoetan parte hartzera. Irtenga. Ez tozko harrapa, baina irtenga. Orduan zuek zezena tartean ibili den jokoan ibili zarete. Sustuak behartu dituguen. Ze sustu hartu dituzue? Bai, harrapa dozkola. Zezenak? Baina gustora, ez da? Bai, oso. Zein da zuentzako joku gehien gustatzen zaizuen jokua? Zezena agertzen da nian, baina ez garenian gu plazan, Ikusteko, ez da? Claro, kanpotik ikusteko. Horrela ikusten duzunean norbait harrapatu behar duen ere, omen ikusle guztia egiten dute. Bai. Bueno, bikote, zuek ere hementxe leku ederra hartu duzue jokuak ikusteko gaur kuadrilen artean, zuek ezabiltzatez izen plazan, ez da, ez? Ja, retirauta gare, aurreko urtean ibili ginen eta... Urte askotan ibili eta gaurkoan deskanso. Bai. Niri Vitoria Natxok esan zidan, badaukazula zu kazetari zena eta elkarrizketak egitea gustatzen zaizula. Bai. Zure lagunari elkarrizketa egin nahi omen diozu gaurko jokoen inguruan. Egingo diozu orduan gaurko jokoen inguruko elkarrizketa? Perfecto. Ia ba.
Beñat, zen moduz doia Bergako jaixa? Ja, honek, jaixak, ondo, lasai gabitza, gaur pizkat eixo emongo. Eta gaurko guna nola doia? Oingo zondo, honek bakileetan eta gaizki biltzen dira. Bai, eta kuadrilla honek zeingo dau, irabazi o galdu? San Lokale? San Lokale. Irabazi, veteran badia. Bale, hau izan da dana. Ze modu zabiltzat hemen kuadrilen arteko jokoak ikusten? Gustora. Goi-goian, zuek zezen plazan ezabiltzate, ez da? Ez, keba. Berandu etorriga, keba ez. Berandu etorrizate, bixamona hundia dokazu dela? Ez, bixamona ez, baina kantauta bai. Nekatuta, ostiralean hasi zen Vitoria Natxorekin jaia eta ja, badira egun batzuk parrandan, ez da? Bai hori da, kantauta azkenian. Ahotsa ere nekatu xamar daukazu. Bai, pixkat. Bueno, kuadrilla, hemen txezaudete Irribarretxu, zezena pasatzen den uneoro esan ez, ze moduz dijoaz jokoak? Oso ondo, oso gustora zabiltzate? Bai, oso gustora. Zuek hemen ikusten, begizuluekin parrandan eta ibilizareten seinale, baina gaurkoan lehiatzen ez da? Ez, gaur ez. Nola da biltza bergarrarrak zezenen aurrean eta jokoetan, jolasten? Oso ondo, muy cracks. Honen adia orduan. Bai, grupo kuadrillen arteko txapelketa irabaziko lukete hauek orduan. La Frutek baina, La Frut, zue badaukazu orduan talde guztoko. Bai. Nortu dio hie, zuen lagunak ala. La Frute, bai, gure kuadrillako. Eta nola dabiltza gaurkoan, nola ikusten dituzu zuen kuadrillak horiek, zezen plaza? Agian gutxi animatzen dituzuelako izango da? Ez, hori ez. Nola animatzen dituzue? Venga, biztxik. A ber, erakutsi nola animatzen duzue, pixka bat. Gero. La Frute gora edo nola zaten duzue, edo pasatzen diamakoitzuan, olatua ginez. Egingo dugu olatua La Fruteren omenez, hemen dikazi eta areaka. Bat bita iru. Kuadrilek ere badaukate beraien eguna Pentekoste jaietan. Eta nola ez behin kuadrilak zezen plazan jokoan leian aritu eta gero sabela betetzeko mailaren bueltan bildu dira. Gainera hemen bergararrak ez duzuela nolan nahi baskaltzen, langostino eta guzti daukazue baskaria. Ensalada, langostinoa, kostilla, segixoko. Nun gelditu da betiko ensalada eta oliaskoa patatekin herri baskaria? Tripan geratua. Hau hobeto da, Bai, asko. Nola ospatuko duzue gaurko eguna? Espero eta akordatzia. Eta gero esatia. Zauri berriak, aldatzen doaz gobernu berdinak, lehengo zugarretan erratzak, esku batean zigarretaren. Dotore jantzita ona etorri zara herri bazkarira. Herrieko heixe eta dotore urte bia. Beti, abigitia eta saltzia oteko kurioso jantzitza. Belarritako kollar kurioso zuzara hemen herri bazkarian dagoen eleganteena gaurkoa. Eta eixa, elegantia da baina. Ni beti humoriekin gustatzea eta gaztiekin, gazte kuadrilla hau egotia, pozgarritxa. Humore honekoa zaie zuen kuadrilla hau ez da? Dudabari. Holako kuadrilla gutxi jai. Euskadi eta Europa. Hemen langostinuak eta hori herri bazkaixetan ez da ikusten, hemen bergaran kalidadia da bala? Modia, emoteo. Modia. Holaxe etorri zaba, zu modarako preparat. Zelako era eixekin. Hau, la hostia, hau. Bergamoko herrik etxak. Bergara orduen debago jeneko herri honena da. Dudabari. Norta orain ezan nortarrai, tentelena da beti hemen liderra, kezien norantza aldatu da. Amaiera da aziera, norta orain ezan nortarrai, tentelena da beti hemen liderra, kezien norantza aldatu da.
zuek parrandan egiteko behin Vitoria Natxo jaizitzenetik. Claro. Zer moduzkoa dago bazkaria? Bai, bueno. Ui, bai, bueno, horrez esan du. Langostino eta guzti daukazue baina. Bai, ikusi. Hori zein da? Hau zein da? Langostino beltza, ardi beltza bezala, zergatik utzi duzu hemen jangabe langostinoa? Gure maskotia da. Zuen maskota? Orduan, parrandan eramango duzu zuek langostino hau gaurkoan. Claro, hau etxera llegau arte egungan erekin. Uste duzu etxera iritsiko dela? Ez dut uste. Eta non eramango duzue parrandan? Baso barruan sartuta, poltsikoa? Baso barruan igual ez, Edo belarritiko moduan, edo kollar moduan jarrita? Kollar moduan, edo. Horrekin agian jente asko gerturatuko zaizue gero, gauean ta dena, Seguramente. Eskuak potzikoan, tripan zizareak zareta kalean, gogor zapaldu zoru perfektua. Dana gaztau jau, ostiralda zapatuan kristo jende pila dibilida eta gure balazioa positiboa totalmente. Janai txosnan dana gaztauan bai ostirala bai zapatuan eta traguak be zapatu iluntzean ja ez eukaun, da hori da jendea ibiliala eta gu oso posik, oso posik. Gaztetxoenek ere badaukate beraien gunea Pentekoste jaietan ipintzako patioan. Jolas parke ederra jarri dute, hainbat puzgarrirekin lagun artean gozatzeko. Eguzkia, baina zuek irribarrea ahoan daukazuela salto eta salto zabiltzate puzgarrietan ipintzako jolastokiko parke honetan gustora, ezta? Bai. Zer moduz dijoa goiza? Ondo. Ondo, hemen atzean daukagun puzgarri honetan ibilizarete. Ezaguten zenuten zuek aurrez puzgarria? Ez. Berrikuntza izan da orduan zuen. Bai. Eta nola jolasten da bertan? Ipintzen dutzu hau hemen, zinturoi bezala, eta joan eza atzetik korriketan eta hartu bidazu 10 pelota. Gainerako 3 aurkarien aurka egingo duzu, zeu izango zara irabazle?
Ez dakit. Hor ari dira zeu irati, ezta? Txaloka eta lagunak animoak ematen zeuk irabazteko. Zenbat pelota eskuratu behar dituzu? 10. Gai izango zara 10 horiek eskuratzeko? Bai. Ingo diguzu guri probatxo bat ikusteko nola egin behar duzun? Berriro galduta. Bueno, irati, bikain moldatu zara. Animo eta sorte hon. Ezin da ulertu, aurrean daukagun mapa. Eskaldu peto, baina argi galduen pare. Nahiago detibili, aldaren nora. Bueno, bikote, hemen txatzen daukagun puzgarrian ibilizarete zuek horrelako bola handi batzuetan, salto batera. Gero bestera, azkenean txirristatu bera erori arte, ezta? Bai. Eta ondo moldatu zarete? Bai. Zenbat aldiz montatu zarete puzgarri honetan? Ni behin. Behin, zu? Nire bai. Eta zer nolako saltoak eman behar dira borobila handi batetik bestera ongi iritsi eta ez erortzeko lurrera? Bastante txikixo. A ber, norelako saltoak? Ingo diguzu horrela hemen salto txikitxo bat ikusteko nolako saltoa egin behar den? Txena bakoitza bere leku dauka, horrelako pelota handi bat daukagu eta pelota handi horrekin urre laguna bota behar dugu lurrera. Nor botako duzuzuk, zenbat botako dituzu lurrera? Ez dakit. Badaukazu trikimailuderik edo trukorik azkar botatzeko parean daukazuna lurrera? Bi eskuak. Zenbat buelta emango zenizkioteke zuek 20 minutuan 1500 kiloko harriari? Zenbat? Eta idi batzuk lagun izan eta gero? Hementxe Bergarako zen Pentekoste jaiak, idi proba San Martin plazan, oraintxe zu plazara sartzeko prest zaude idi proban egiteko, ezta? Bai. 20 minutuan zenbat buelta, 1500 kiloko harria, badira kilo batzu. 38 baino gehiago enbida, besti baino gehiago itxeko, osea, a ber. Nola ikusi duzu gaurkoan zure aurkari edo laguna hor plazan? Ondo ibili di. Pixka gehiago enbibe, baina, bueno, aldaben egin dabe. Hor dagoen beroakin makal xamarri biliko dira? Fiziko, bero dauda, ba. Bueno, badatoz, orain proba egin dutenak, beraz, sorte hon eta animo. Zarek asko. Irik gazteagoak eta entrenatu godare besteak, orain plazara ertetzeko dien, gaur lehengo aldia, baina, bueno, horiek etxian asko erabilitea dare, orain erten bar dutenak. Egin dituzuen buelta horietan, egonda momentu bat, markatik atera zaretena, berriz buelta sartu beharra. Bai, egin dugu hor faio txiki bat, arraia pasatu dugu, eta, bueno, gelditu egin behar da, eta gero atzera buelta eta segi berriro. Gustora, egindako lanarekin. Bai, gustora. Eta plana da saio txiki bat politia egitea eta dana konforme. Oin honeik hasiko die, noren aldeko apostua, lehen egin dauienana, ala oin bigarrenan aldeko? Bai, ni bigarrenana. Bigarrenan aldekoa. Txuan, nire gexuat zen, baina horre baino gehiago izeko. Hori esan bozu usaina ero hartuko tezun zerbait? Usaina ero nun baitzen hartuko zaben hori esan ezkero? Ez, neutral totalmente, ez bat, ez, no. Koño, gustatzen ganaua, da deportia gustatzea, eta gizonian beberdin, da, koño, jakixat hori, koño, neue, hortko kastiano, ez deportia. Baina, koño, ganaua handa, koño, lanien ikusten baixuk erakustitxo. Orduan, horren baino gehiago izatea, etxatak bap estrainauko. 1500 kiloko arrixa, arrixa Bergararra... Eluzuko arrixa. Ez da fasile zengo horren beste kilo mobirutia, 20 minutuen zenba buelta eta... Bai, 2000ko izen da normalien, 1000 sortzin 2000, honek barri txigitzu zamurtzu hau. Baina, arti hemen bizko rebili bezu, karreria boixe bitzen 10 kilometrokua trankitzu hau, irukua bizkorra egin bihar da. Hemen boixe betetzen da, arnazi hartzo basti, bezirixeik, dana behotu, denpoa txikixen. Baina, hola gauza, ondo da, ikintzia herrixen.
Lehenengo aldiz bildu dira San Josepe elkartean erretiratuak Pentekoste jaietako baskaria egiteko. Adi, ez daukate eta nola nahiko menua. Tengo ganas de darte toditos los besos que nunca te di. Y siento mil mariposas que bailan canciones tan dentro de mí. Pentekoste jaixen azkenengo egunien bazkaitzen ez da? Bai, oso gustora garez, da kuadrilla dana eta alkartuta eta gustora. Zer daukutzu gaurkoan hemen bazkaltzeko? Bazkaltzeko lehenengo fritua, gero langostinua, gero rebosauta penkak, rebosauta, eta oin redondilua saltzan dauko. Bazkai edarra daukutzu? Eta zenbat jaten doun, ez da? Behin edara eta eskero, dano jandajan. Kalitatezko bazkaixa kontoduzku hemen, zuekin dazen lagunak eta bazkaldu duzuela, edo non ez da jaten hola, Oso ondo, oso ondo. Behin bazkaldutekuen dantza batzuko, kantu batzuk ingozu? Dantza bai, Asko gustatzen gatzor? Asko. Bai, sueltua eta bai agarraua, dana gustatxekat. Kantuan eta dana hemen lagunakin eta giro edarra daukutzu. Oso giro ona, bai. Zela doia bazkaixa? Ondo, oso gozua ondio ez goiaz, asko goia gozua. Goizien plazan egon da plazia oso ondo abestu dabe. Iri probak eta ikusitzu zuen? Nire gizorak eta iri probak. Guk abestixak. Mariatxixak eta begoten dira. Mariatxixak guztiok eta oso jente asko eta oso ondo. Lehenengo aldiz dala hemen, gaurko egunez etxen dala bazkarixa eta... Zer modu zoia lehenengo egun aldiz hau erretiratuen bazkari hau? Oso ondo. Oso ondo. Hemen ez da sobratzen ezer. Dana barrura, ona dauen zeinan. Dana ona. Guri hola kantu apurtxo bat ingo gaizu, txikitxo bat oin. Berotu bari dokutzu agotza handio ala. Nik rantxera gurtatzen jat. Rantxeratxo bat, kanta guri apurtxo bat. Ja. Lagunak animetan David abesteko zatitxo bat, venga. Apurtxo bat, ez zidanean hola zati txikitxo bat. Caballo prieto azabache, ¿cómo olvidarte? Te debo la vida. Cuando iban a fusilarme las tropas leales de Pancho Villa. En una noche nublada, una avanzada me sorprendió. Y tras de ser desarmado, fui sentenciado al paredón. Parranda eta parranda ibili gara Bergararrekin batera Vitoria Natxo jaitsi zenetik Pentekoste jaiak ospatzen, baina iritsi zaigu agur esateko ordua. Gu primeran ibili gara beraiekin eta espero dugu zuek ere gurekin hala gozatu izana. Laizter ikusiko dugu elkar berriz Arrasateko San Juan jaietan. Bitartean, ondo izan!